deserosotasunetik idatzitako lan bada, protagonista deserosotasun horretan, ez? Horren baitan sortu edo altxarezu protagonista? Bai. Aurrengan izan liteke, errepikatuko dut berrez, ez? Helduengan ere ez. Egiten duen hori gaizki dago, ez nago horren alde, baina ez daukat eduki behar dudana bat adierazteko, kasu honetan heldu bati, zer gertatu zaidan, eta beste alde batetik jazarpena egiten duena edo erasotzaile horren laguntasuna ez dut galdu nahi, ze horrek du boterea. Orduan, nik boterearen taldean baldin banago eroso sentituko naiz. Aldiz, jazarria dagoena defendatzen baldin badut, litekena da boterea duenak ni ere edo jazartzea edo nire kontrako zerbait esatea, eta hori ez dut nahi. Orduan, horiz lehen aipatu dudan biogixerren arteko hori da, azkenion. Ikuspegi hori ere, nolabait, hartu izana bada nolabait gehiengo hori zaigun interpelazioa, ez? Azkenean gizarteko elementu eta eskala guztietan badaude iritzi liderrak, ez? Eta horiek eragin handia dute bestengan, ez da? Bai, eta nik kasu honetan irakaskuntzan egiten dut lan, baina eta beti hori da nik azken batean azpimarratu nahiko nukena, ez? Jartzen dugula aurrengan edo txikienengan beti fokua eta hau egin behar duzute, baina eske helduek ere gauza asko ditugu ikasteko, eta horietako bat da boterea izan liteke, botere politikoa, izan liteke iritzi boterea, edo izan liteke botere estetikoa, ez? Sare sozialetan ikusten ditugu 17 urteko Instagramerrak operazio estetikoak egiten, eta horrek azken batean zer egiten du, besteen iritzia, besteen ikuspegia aldatu. Hori izan liteke esparru guztietan, aipatzeagatik futbolean. Futbolean zerbait pasatzen da, edo talde batek zerbait egiten du, eta olatu adaki batzetik, ez? Eta azken finean da, gizaki dauzkagun portaera dira. Ez badaukazu oso argi edo zerbaiten kontrako indarra ez baldin badaukazu, olatuan joatea oso erosoa izaten da beti. Eleberri hau edo lan hau sariketa baten ondorioz dator. Sariketek garrantzia handia dute kultura jarduera ezberdinetan, zure ibilbidean ere, eta era berean Euskal Herrian ere azkeneko hamarkadatan ere onda sari potoloekin bereziki halako maitasun gorroto harreman bat, zu aldiz sariketen alde agertzen zara. Nik adibidez azken liburu hau idatzita neukan, eta kasualitatea Euskal Idazleen elkartetik bidaltzen zaigun agendan begiz jota neukan, ez? Baina, eginda daukadanez bidaliko dut. Sariketek duten gauza ona da, epaimaikien artean badela literaturaren munduan, editorialen munduan, edizioen munduan bizidan jendea. Orduan, igual ez du irabazten, baina beste bide batetik edo, behin izena eman edo bidaldi eta irabazi ez argitaletxera bidaliko dut. Nire kasuan, balizko idazle horren bizitza baldintzatuzun lehenengo saria Igartza saria izan zen. Nik urteak nire ematzen, apuntatuko naiz idatziko dut, emango dut izena, eta behin, azkenean ez dakit nola lotxa guztiak kenduta, bidali nuen eta hortik aurrera eratorri da beste guzti hau, ez? Baina beharrezkoak, ni alde nago, sarien alde nago, eta ez bakarrik irabaztearen alde, baizik eta sariketetan beti beste nonbaitetik gauza osonak agertzen direlako, eta jendeak bere bidea egin dezakelako. Irakasle zara, zutabegia prentxan ere, beste hainbat egitasmotan ere murgilduta zaude, idazle noiz izan behar dezun, zer horrek aukeratzen dezu edo nola izaten da hori? Nire buruarekin badaukatolako talka bat, eta da nire burua ez dudala oraindik idazletzat hartzen. 5. liburua da, eta iruditzen zait igual esku atz bete badaukadala, eta behar bada izango naizela. Idazleok euskeraz olako hizkuntza ez esango gutxitua, garapen bidean esango dugu. Gehienez milioi bat irakurle izan ditzakeena, eta horietatik kendu adinekoak eta ez alfabetatuak eta gutxi gelditzen direnak, askok beste lanbide bat eduki behar dugu. Eta idazlea erabakitzen dut, orain otu zait hau, egingo dut, loari orduak kendu,
eta zutabe egintzari eta irakaskuntzari heldu eta gero hor ateratzen da lana.